Opa, egunon, nire izena Jon Ander da, 28 urte ditutu, Euskal Herritik nago, nator, eta, bueno, nire herria Getxo deitzen da, Bizkaiko kostaldean. New Yorkera etorri nintzen orain dela, ba, 2 urte, hasieran oso oso zaila da, eta, bueno, lehenengo hilabetea oso oso zaila izan zen, ez nuen inor ere ez ezagutzen kontinente osoa.